Bueno, Arratsaldeon, Jon Paloma, zenbat urte daraiazue Atxabaltan bizitzen? Nik betidanik, 1976-tik, egize da, igual, 7-8 urte gehienez nituela Bilbon, baina beti beha Atxabaltara bueltaka, eta gero, bueltatzuk ditu dala handa hemen, ez da, baina hirugarreneko hamarkadatik esan digun, hemen guan zela eta hemen bizina zela. Bai, bueno, nik daramatea hemen 9 urte isa bizitzen Atxabaltan, eta, bueno, oso gustora nau, herri honetan. Eta Atxabaltarrak sentitzen zari? Ni bai, Atxabaltan sentitzen naz. Bai, hasieran lehengoko urtia, isa 2 urte, bai, borroka ibili nintzen nire baitan, ez herriakin baizik eta nire baitan, osea, zer sentiruten nintzen, zer ez, mexikarra nazen, baina hemen nau, euskaraz ikasten ari naz, eta ez nahuatl edo beste ez nire herriko hizkuntzak, baina, bueno, ja oin lasain nau, etxian nau, eta Atxabaltarra sentitzen naz. Zu, Jon? Nik ez dut ekiolako zaintasunik, ez da, nik uste zamorra ekiotela, ez da, igual guri dagoki zuei entzutia, ez da, zera bizi izan duzuen hori, igual guretzat zamorra bizan da, ez hemen jaixo garenok, ez dugu olako arazo horik euki, eta nire txartokau beste inun bizi izatea be, ez da, Bilbon bai sentitzen zen bizi atarrotz, hasieran da, gero ja erdi bertako ez, baina. Eta zu, Jon, kanpora faterakoan nola sentitzen zare? Nik izan da oso ondo hartua, ez da, igual, nik izan joan izanaz lanera, eta ez behar bada burruka horrekin, ez, bertako nazen, ez nazen, errezagoa da, ez da, zoazenean zerbait konkretu eitera, eta nagusiki, Latinoamerikara, ez da, hasi Mexikotik eta Brasilera, ez da. Egitze esan da hori, oso ondo hartua sentitzen zara, oso onartua, eskuzabalik familia danetan, eta oso eskertua, orduan, zer pentsatu emuten dut zurrek, ez ometortzenean, iagukola hartzen ditugun, hartzen zaituztegun. Bueno, izan leike be, ni egon nintzelako hainbeste urteetan kanpoan, sentimentu hori eukitzia, baina, bueno, niri gertatu zitzaidan nazan, hemen hasi nintzen bizitzen, galdera horiek ez, ezke mexikarra naz, eta ez naz hemengua, eta nolabait mexikartasuna erakusteko goguak neukan. Orduan, holan zure laneko bidaietan eta ez dozu euki. Behar bada ez hainbeste, ez da, gu goiezen lan mota egitera segri indigenetan edo lurrik gabeko mugimendutan eta ez dokalako zentzu ondirik gure europartasuna adieraztea eta bestela be europartasuna bada nahiko presente eta bada nahiko baloratutan, ez da. Igual gure jarrera ez da bera, ez da. Baina ulertzen dut alderantzizkoa, ez da, ulertzen dut handik hona etorrita hangotasuna azpimarratzea o erakusteko jarrera eukitzea. Guretzat aberatza da, gainera. Atxabaltan, adibidez, ze elementu ikusten duzue lagungarria direnak edo izan laikienak eta lagungarriak ez direnak nolabait hemengoa sentitzeko? Barneko burruka hortik kanpo hemengo elementuak. Bueno, ni neuk eitzein neike nire esperientziatik, ez? Eta niri asko lagundu ninduen familiaren onartzia hori, ez? Batez be hori. Eta gero, ja nola jentia poliki ezagutu eta gero nola onartu ninduen eta nola harremanetan jarri gauen eta laguna gero eta gehiago eta holan, hori bai izan zen politxa eta lagungarria. Gero,
hasieran, lehengoko urtia eta bigarrena be, zalantzetan nengoen ea euskerak laguntzen nau ero ez integratzeko prozesu honetan, ez? Eta oin ja esan neike baietz, euskerak lagundu ninduen prozesu honetan. Zeratik, ez bakarrik zuekin konparturu neikela hitzaldi hau, baizik eta hizkuntzak bera badauzka kulturaren ezaugarriak, ez? Euskara ikasterakoan ez bakarrik ikasten da hizkuntza bat, baizik eta kulturaren ideologia edo bai, eta hori niretako oso lagungarria izan zen. Oin esan neike hori, baina lehengoko urtean ez neukan ideia hori. Ez dakit zuk ikusten dituzu igual beste gauza batzuk, ez? Hombre, nik zuk esan duzuna justu beste ikuspuntutik begiratuta, edo gure ikuspuntutik begiratuta, guretzat bez, zu moduko persona batek euskeraz ikastia, esan nahi handuxa dauko, ez da. Nik uste bestela be, behar bada, gutako asko bagaudela, zelabait, komelia artean kontzientzia eta daukagula barruan bulkada bat, onartzeko, eta ez, kanpotik datorren bat, eta guzti hori, ez. Baina gainetik horrek euskaraz ikasten baldin badau, ez, dabil frogatzen, osabiz frogatzen, alegin bat egin duzula geuria maitatzeko, guria errespetatzeko, geuretarri izateko modu sakon baten, ez da, euskalduna izateko, ez, eta nik uste horrek gure barruan zerbait ikutzen duzkula, ez. Nik izango nuke, guk atxabaltar gizarte moduan, edo horregar euskal gizarte moduan, badaukagula aurpegi bat, Europarra gara, ez da, Europarra gara, eta herrialde aberats bateko partaide gara, eta zentzu horretan klase ertaineko gizarte burgestxo bat bagara, ez da, hori da, atxabalta, ez da. Eta zentzu horretan, hor eukidezakegu gizarte mota horri da oskizon, prebentzioak eta da oskizon ezaugarra izan, ez da. Baina bestetik, nik uste euskaldun moduan eta hiztun komunitate moduan, bagara baita ere munduko galtzaile batzuk, ez da, bagara zelabait, zapalkuntza eta zailtasuna bizi izan dako eta bizi dagoen herri bat, prozesuan dagoen herri bat. Eta nik uste horrek berak, emutun duzkula beste begiratu bat. Behin poema baten komentako gen moduan, pero justo esa conciencia de ser también perdedores nos une a otros dolores que gestan la resistencia. Eta nik uste horrek, dimensio horrek berak, hizkuntza minorizatu baten eta herri minorizatu baten parte izateko kontzientzia horrek hurbildu gaitzakela ez da automatikoa, baina mintzat ematen digula beste elementu bat, beste begiratu batekin hurbiltzeko kanpotik datorren ari. Bai, gai horrekin lotuta nik daukot, bai, bat, holan, keska bat edo, gauzatxo bat hor dagoela, ez? Kanpotik etortzen garenoi, eskatzen dozkue, bai, euskera itxia, baina ez bakarrik zuekien, ez? Baizik eta etxe barruan, ez? Bai, oso tipikoa da, gabiltze ikastean eta zure seme-alabekin euskeraz egiten dazu? Eta ni, ez, nik ez dut egiten nire seme-alabekin euskeraz, baina ez dudalako maite euskera, baizik eta nire ama hizkuntza nahi dut transmitiru, ez, etxien. Eta, bai, konturatzenaz nola etxe batzuetan, Pakistandarren etxien, Saharauiak eta beraien ama hizkuntza hor baldintzatan dagoela. Ez dut nahi esan euskeragatik, baina baizik eta jarreragatik, ez? Zuk esaten duzu moruan, zapalduta zehauen hizkuntza hori,
igual oin dauka indar bat, baino, errespetaroin bihar da, esparru batzuek. Bai, nik uste euskara ondio ez dugula emun behar egintzat, euskara prozesuan dagoen hizkuntza bada, eta ondio erronka ondizio dauzka, eta nik uste zentzu horretan ona dala, planteatzia, markatu, transmisioa ziurtatzia, baina transmisioa ziurtatzeko bideak dauzen neurri baten, familia batek eskolara euskaraz biheltzen daudelako, edo familia hostan beste zelabait euskara transmititzen delako, usteot asko errespetatu beharko ginukela hori. Ez niot ama bateko, aita batek esatia zunik, nire semiai, nire alabiai, nire ama hizkuntza transmitiu nahi dutzat, hori dalako nire gauza intimoa, nik usteot hizkuntza politika batek esparru intimo hortan ezin dagoela sartu, Eta oso gauza sakarratua dela, batek bere ama hizkuntza transmitiu nahi bizetia, Eta bestia autu hona da, baina nik usteot hortan, zentzu hortan, zilegitasun osua aitortu behiko ginukela. Horre, euskara da elementu bat, ez nolabait errestu leikena sarrera, baina beste elementu batzuk badaude ere, ez? Gu hasia gara egiten duzuen lana, umiekin refortzuak egiten den lana, Caritas egiten dauen lana. Horrek, elementu horrek importantia bide ere hemen dauden kanpoko pertsonai lagunketako hemengoak sentitzeko ere? Ze punturaino? Elementu garrantzitsuak edo igual ezinbestekoak? Nik uste dilela ezinbestekoak. Eta nik falta botatzen dut udalak berak eukitxia protokolo bat harrera itxeko. Protokolo, txiki bat, nun erakusten den zer zerbitzua da zen, eta, harrera hori ez dau, eta bai, llegatu nintzenean, bai, falta botan nauen, eta, egon ginen hor apurtxo bat udalakin nizketan eta, baina etzen nahiegatu inora bez, ez? Eta horregatik, hasi ginen bide hori, ez? Gu hasia gara gaur daukou, Atxabaltan, gu hasia gara integrazioaren alde egin nahi du lana, eta, txoritxarrez, inmigranteren edo kanpotarren elkartiatzat hartzen dau, eta ez integrazioaren alde elkarte bat, ez? Eta zergatik, lehen esan dugu moruan, integrazio prozesu hori ikusten da edo jartzen dan kanpotarren eskuan bakarrik. Eta niretzat oso garrantzitsua da jakitea prozesu hori bi aldetatik egin behar da. Ez alde batetik bakarrik, baizik eta bi aldetatik. Eta, bai dau beste zerbitzu batzuk, hori zuk esan dituzunak. Dana dela nik uste dut gehiago egin leikela, ez? Eta zergatik, adibidez, Caritas azkenean instituzio religiosoa da, ez? Eta hor ez dakit, nola ikusten dozun? Bai, hor, nik uste dut gogoeta egiteko dela, ez da, Caritas adibidez, nik uste dut Caritasen lana txalogarrisa dela, Gipuzkoa mailan, Bizkaia mailan, ez? Eta niri, atentzioa emuten dut, askotan eskerra deitzen den angelo politiko horrek hitz egiten dago asko emigrazioaz eta zapalduen kontra, zapalketen kontra eta zapalduen alde, baina askotan diskurso politiko hutsa da. Ez da gero ikusten duzu, benetan, Gipuzkoako demagun, demaguneko zapalduen eta pobriekin zein dabilen benetan lanien, eta ez dabil eskerra. Dabil Eliza, edo Elizaren inguruko jendia, edo horrelako talde txikixak, baina askotan, ikusteko, ez da, gure eskerra deitzen duen hori, esan dezagun, neurri handi baten, klase mediako gizarte baten sensibilitate badala, ez da, baina galdetu da benetan, zein dabil honetan lanean? Zein dabil benetan baztertuekin egunero detuatu gauzak egiten, ez da, nik zentzurtan, zuek egiten zabitzen nahi, uste dut, arreta gehiago jarri dut zaula, ez da.
eta informau, eta zer egiten duzuen, bai Caritasen, bai elkarte hortan, eta hortik ikasi, ez da, ze diskurso politiko importantia dira, eta bueno, uste hori bultzatu bidala, ez da. Baina nor da bilen zer egiten galdetzia, importanti da, eta askotan ahaztu egiten du. Eta bueno, nik ikusten dudana da, eta hemen justu, hortaz jauzi garia uste dut, da migrazioari buruz hitz egiterakoan, hitz egiten dugu pobriari buruz, ez? Ez Frantziatik etorri direnei buruz, ez? Elkartzen ditu migranteak bi klaseko migrantiak, ez? Bi edo hiru edo gehiago. Ez da gauza berabe ni, oierrekin nago ezkonduta, hemengo batekin, familia bat daukau hemen, eta hori ja errestarazten dau prozesu hau, ez? Osa, integrazioana, baina, klaro, Amerikatik etortzen direnak, gazteleraz dakienak, edo Marruekosetik etortzen direnak desberdina da, ez? Dana dela, immigrazioari buruz hitz egiterakoan, zein hartzen dugu, ez? Eta, bueno, egia da, porzentaia handiagoa izango zen, ez? Pobriak direnak. Baina hori ez nau ziur. Nik uste hor, ikusi bitugula gure sustraietan ze helduleku dauzkaun, guk gizarte aberatz moduan eukieken tentazio batzuk saiesteko, ez? Bat da gure historia bera. Esatia, gube Ameriketan oindala ez asko, mende batzuk, kanpora joan gara eta pobreziatik eta beharretik, ez? Eta esatia, memoria hori gorde digun, ez da? Guri betoko jaku, ez? Eta behar bat tokako jaku etorkizun baten, orduan. Hemen imigrante asko izan gara, ez? Eta hori, eta gero, zeniot gure tradizio, esan dezagun, espiritual, kultural, zaharrenetatik datorren gauza bada, ez da? Biblian bertan, ez? Asko azpimarratzen da imigrantien harrera, ez? Gogoratu zu ere, momentu baten esaten dut egin nun, gogoratu zu ere imigrante izan zinala esatutzu, ez? Israeleko jentiari. Eta dago etengabeko matxake bat, imigrantia hartu eta zain jo, ez? Orduan, zenot, gure sustrai kulturaletan, o gure historian bertan, hor dago hori, ez? Eta, bueno, nik uste horreko hon egiten duzkula, ez? Etika bat garatzeko, ez? Naiz eta bain gu, esan dikun, barrikadaren beste aldean gaude, ez? Munduko gizarte privilegiatunetako bagara, ez? Eta normala da moduan, jentiak onatorri nahi da. Bueno, berbain dugu eta konioko sensazioa, hemengo jende asko etorkinak, sensazioa aukiko dutela soberan daudela hemen. Batzutan daukogun jarrerak, daukien zailtasunakin, ez? Gero, gadea, zer bultzatzen ditu jende asko ona etortzen, eta gero batzutan txartu egoteko? Ze goeratan daude haien jaioterriak, ez? Bueno, a ber, nik esan neike, ozen hau Caritasen voluntario moruan lan itzen, eta baita guaziak gara elkartean lan voluntarioa egiten. Eta hori bi elkarteetan ez dut ikusten sentimentu hori, zuk esaten duzuna, soberan da zela. Nik uste dut oso zaila da, persona bat dentzat sentiaraztea hori, soberan nago. Bai, egoera batzuk oso larria diez, oso larriak, dana dela, persona horiek naiz eta egoera oso larriatan egon, sentitzen dira privilegiatu moruan, hemen da zelako. Eta badakitelako, hemendik, denbora baterako irten bide bat eukiko dute. Batzutan guk, ni beharritzen naz, nola da posible, ez? Hain egoera latza egon, eta hala eta guztiz ere, baina hemen nau, ez? Orduan, zuk esaten duzuna. Horrek esan nahi dauz, ze goeratik datozen, ez? Hori da. Bere jaiotako herrialdetan, igual egoera
askoz larriagoa izan behar dire, ez? Nik uste dut ez dela ezer barrixe esaten dugu, bueno, munduen azkenean, egundoko desoreka ekonomiko eta politikoa da zela, ez da? Eta desoreka ekonomiko horretan gu zati privilegiatu garela eta gure privilegio ekonomikoak badaukala zerikusirik baita beste baten egoera. Larrixekin, orduan nik uste, bueno, hor, inbiola olako gogoeta etiko planetario bat, oza, zela dau planeta, ze pasatzen dabil planetan, munduan, eta horrek dauka zerikusi handixa, bai, imigratu behar horrekin, bai, imigrante ekonomikoak, bai, imigrante errefuxiatu politikoak, eta abar, ez. Horrek ez dauk nahi esan irtenbide ona, soluzio ona danik hemen masibo kitortzi ez dakin nondik ez segurazko ez da onako irtenbide ona, ez harako, ez. Bakoitzak segurazko gureko laukena bere herrixen garatzia da, ez da. Baina behintzat, irtenbidea mutur batera bestera erun barik be, guzti hau lotu bia da munduko egoera batekin, eta munduko egoera horretan gu parte gara, parte privilegiatu. Behintzat, hori ez da ahaztu bihar. Nahiz eta gero, igual irtenbideak izan lehizken askotarikoak edo tartekoak. Parte privilegiatuak eta gehiago ere nolabait ardura dugu, herrialde askotako egoera nolabait beharrezkoa da gure bizimodua mantendu ahal izateko, ez da bakarrik banaketa kasual bat, baizik eta beharrezkoa dira olako herri txirotuak gure herrialdeak aberatzak izan ahal izateko. Hemen dazen baldintzak bizitzeko, ez? Orduan hor gure ardura non dago eta non dago irtenbidea, ez? Seguramente erdibideko irtenbidea topau beharko ditzake momentuz, baina... Nik uste dut irtenbidea hitz egitea zaila dela eta gu gainditzen gaitula, eta ez gu, baizik eta munduan dano gainditu dauz irtenbidei buruz, eta muten dau herrian tokian tokiko bizitza ona sustatzia izen bidela gehiago, ez da? Baina zuk esan duzuna, ez da? Jertze honen presioa eta nik atzo erosi nagoen irratixan edo zer produkto fraka honen presioa lotuta dau desoreka eta zapalkuntza horrekin, ez da? Eta zapalkuntza hori dala eta ninabil fraka du presio hortan erosten, beraz jakina ardura parte bat neuria beba dala, ez da? Eta horrek lotura dukala migrazioak inbedez. Bai, eta nik uste dut, hori oso edatuta dau. Hau da, bai, danok dakigu nola egiten diren gauzak. Hau da, danok daukigu zein diez egoerak eta aukera dauzko. Erosketa egitxarakoan, edo herrian bertan nola mobitzen garen be aukera dauzko, ez? Gu hemen bertan, berriz be guazia gara proiektuari buruz hitz egingo, guk dauko gontxen ekintza ekonomiko batzuk konponketak itxeko eta erropak itxeko, ez? Eta bai batzutan galdetzen dozkoe presioak, ez? Eta ez die merkiak, noski, baina zergatik ez die merkiak. Gabiltzelako ordaintzen bai inpostuak eta bai pertsonak egiten dituzten nahi ordaintzen ditugulako horren zatia, ez? Eta justu ero, arduraz, ez? Gabiltz banaketa hori egiten. Orduan, niri bai harritzen dau ondion nola kanpotarra izateagatik, igual pentsatzen da merki hau izango da, ez? Hori be, hemen... Batzen da, gara. Gero, ni beti galdera hau indute nire buruai, zein diot nire buruai. Askotan gure gizarteak jasan ezina sortzen dituen ondorioak nolabait asumituta daukagu ordaindu behar ditugula, ez? Ez dakit. Ingurumenarekiko daukon zeregina, hor nolabait aurrekontueko zati bat doia hori konpontzeko edo hondakina sortzen ditugu eta tasa pagatzen ditugu hori konpontzeko. Baina zelabait gure bizimoduak sortzen dituen ondorioak beste herrialdetan hori konpontzeko nolabait beti 0,7, uniko 0,7 famoso hori beruntz eta beruntz doia, ez? Ez dugu ikusten nolabait beharrezko zati bat moduan hor dirua ipintzea, eta kalte ordaina modu bat, ez? Ulertu lehiken impuesto bat edo, zati bat, ez?
Baina hemendik bai irtetzen dira proiektuak, ez? Gutxi gora bera hori konpentsetako, ez? Ze punturaino, ez? Ze askotan esaten dugu, ez? Kejatzen gara edo kejatzen dira, ez? Asko etortzen dira, ez? Eta, bueno, nahi duzu errefuxiatuei buruz ere hitz egingo dugu. Baina, karo, ez badiogu laguntzen edo ez badugu martxan jartzen proiektuak haien herrialdietan, gero eta txiruagoak izango dira, eta gero eta jende gehiago nahiko dagoen. Ja, baina, nondik noraino hemengokoen ardura da horko herrialdietan proiektua martxa jartzia? Nondik noraino? Nik uste dut hor, apixka eta ambivalentia dela, Nire posizioa da, uste dut, bete behar politiko eta etikoa dela 0,6 adibidez, esatea, zerga moduko bat, gu gabitz asko aprobetxatzen, eta zati bat itzulien bida, nik uste dut hori berez ondo dauela. Dago arrisku puntua, nik uste kooperazio kontzeptua aprobat aldatu inbidala. Ez nik kooperazioa da, bi herri edo bi polo harremanetan jartzia. Zuk ikasten duzu nigandik, nik ikasten duzu gandik, harremanetan jartzen gara, eta guazen elkarrekin bide bat egiten. Nik zerbaiten lagundu nahike. Zupe bai, baina bueno, guazen herritik herrira, ez? Eta askotan gertatzen da kooperazioan ni laguntzen eta zu hartzen, ni laguntzen eta zu hartzen. Eta horre dauka bi arrisku. Batetik, hartzen da bilena, ohitzen da hartzen, eta bi sortzen die dependentzia barrixak. Eta proiektu askorekin hori gertatu lehiken. Kooperazioarekin, dependentziak sortzen diela, eta herrialde batzutan, Saharan eta bar, ez? 50 urte hartzen, eta apur bat, hartzen ikasten dagoen herri bat esoten gabitzen sustatzen, ez, hori bat. Eta bestetik gugan be, pizten dagoela beste sentimendu bat, eta da, bueno, guk emuten dugu, bai, ona gara, betetzen dugu gure kuota, eta jarraitzen dugu betiko bizimodu. Baina uste kooperazioa gehiago izan bidala, hemen aldatu, han aldatu. Hemen ikasi, han ikasi. Zer ikasi gehiak elkarren gandik, ez? Hori adibidez, gu garabiden iten duguna, konpartiu ditzagun hizkuntza esperientzia. Gu gabitz euskaran prozesuan. Zu izabitzen hau aten prozesuan. Bueno, konekta gaitezen da ikasi deigun. Eta guk igual zehozetan lagundu ike, igual gauza batzutan aurretiko izanako. Ez gazparien, baina bai bintzat harremanetan, ez? Nik uste kooperazioa gehiago dela harreman hori, ikasteko harreman hori, eta ez hainbeste bakarrik dirua emutia, eta dirua biedaz, etako, dirua erabili deigun harreman horretan. Saiestu deigun apur bat alik eta gehixen asistentzialismoa. Beti ukatzen dauna, baina azkenien beti hortan jausten garen. Nik beste kooperazio mota daukot buruan, aspalditik, nik ezagutu nauen Oier, Mexikon, Guadalajaran. Bertan dauelako kopresiko lantegi bat, ez? Eta, bueno, kopresi hemen kooperatiba bada, eta bai dauka aurpegi bat nahiko, bueno, garbixa eta onartuta, bai ez. Baina hor, beste enpresa bat, beste transnazional moduan dago. Ez dauka beste baldintzak diferentiak, ez? Tardun, nire pensamentua da, halako enpresak, ez bakarrik kopresi edo kooperatibak, baizik eta inbertsioak, ez? Haiek badaukate zer egin, zergatik, laneko baldintzak, bai gobernuan jartzen ditu, baina enpresek esan leike ez, ez, horrela ez. Osea, ero seguridad aldetik badazela arazoak, larriak gainera, begira, ez bada konpontzen hau, edo ez bada betetzen minimo bat, guk ez goiaz, ero goiaz hemendik, ez? Dana dela, ez dut uste enpresetan badauela alako argumenturik ez, edo pensamenturik. Nik uste behintzat gure kooperatibei eskatu beko geniokela internazionalizazioko eredu sakonago bat eukitzia. Eta ez dut esaten beste enpresen bardina dienik, eta nik uste badauzela
bueno, olako kodigo etiko batzuk eta bar, baina nik uste ondio, gure kooperatibek ez daukiela munduan zehar zabaltzen dituzten plantetan, benetan enpresa desberdinak izeteko planteamendu zedixo bat. Azken urtetan kooperatibak oso estanka dute ikusten ditut, oso kontraesanez josita, eta hori da bat, nagusixetako bat. Eta nik uste planteau biko litzakela, beste gauza askoan artien, baina nazioarteko eredu propio bat gure kooperatibentzat. Handik ataratzen den etekina gutxienez, modu berian han itzultzeko formulak topagoaz ez. Beste oso interesgarria izan da. Oso beste elemento bat oso garrantzitsua dena, orain Trump daukagu hor gertu, baina hemen Europan ere, politikan azken urte honetan aldaketa sakona emuten ari da eskuma aldera, herrialde askotan, eta eskumako alderdiak edo bere diskurso printzipalena xenofoboa da, immigraten kontrakoa. Hori da hanka bat, nolabait. Beste alde batetik, errefuxiatuen asuntua, kriston indarra hartu dau, kriston elkartasun mugimenduak egon dira, eta nolabait ordaz, bi mugimendu kontrajarriak, baina gero, kuriosoa, beste batzutan, pertsona berdinean edo instituzio berdinean edo alderdi berdinean, bi alde horreik ikuste dituzu uztartuta, nolabait, alde xenofoboa, nahi badugu esatea, eta beste alde batetik, refuxiatuak hartzearen aldekoa, ez? Orduan, klaro, zepatzen ari da horrez, zepatzen ari da, kontraesanak potentia dira, arlo horretan, ez? Bai, niri benetan iruditzen zait oso tristia, hemen herrian bertan ikustia kontradikzio hori, ez? Alde batetik entzutia ni ez naz rasista, naz ordenado, eta bakoitzak bere herrialdean, eta persona berak bidaltzia mezu bat esaten errefugiatua nolabait onartzia behar da, eta hemen atxabaltan bertan, eta tal, orduan da, nola da posible, da zen kanpotarrak hemen, ez? Baina ez da kanpotarrak baizik eta pobriak, ez? Txiroak direnak, hori diez los indeseables, ez kanpotar guztiak, ez? Orduan, refugiatu hori etorri ezkero, ze baldintzetan etorriko dire? Eta zenbat denborarako izango dire onartuta, eta noiz izango dire jazta, lagundu dugu, eta ez? Hori, hemen bertan atxabaltan susmatzen da. Zergatik erabiltzen da, ez? Errefuxiatu eta immigrantia. Eta immigrantia, bai. Ez dira denak errefuxiatuak, batzuk gerrakoak eta beste batzuk miseriakoak, ez? Bai, azkenean da immigrazio politikoa da immigrazio ekonomikoa, ez? Baina egoera struktural antzekotik, ez? Nik uste dut kontraesan hori ez dala bakarrik politikoena, edo oso guria dala, oso atxabaltako biztanli hona dala, ez da, neuria barne, ez da, nik sentitzen dut ni neugan, ez. Batetik, ekonomia privilegiatu baten onuraduna gara, eta hori ez dugu soltauko, hori hor dau, eta hori ez dugu soltau nahi, eta bestetik gure diskurso politiko guztien matriza da gu zapalduen aldekoa garela, ez. Bai, eskerretik, edo kristautasunetik, baina azkenien hemen ideologia gehienek daukie kontzientzia zapalduen aldekoa garela gu, ez. Baina bestetik ezke gu beste aldien gaz, ez. Orduan hor, badau kontraesan bat zaila dana gestionatzen, eta nik uste hori gestionatzeko konbinau lehikela alde batetik elkartasuna, ez, jarrera solidario bat, baina bestetik baita be, saiestia onkerixa deituko nekoenanik, ez, edo buenismo hori, hau da, itema da diskurso bat, oso buenista, oso ez eske, zapaldua dana die honak, eta torri ditezela gure beste, eta ez da mugarik, eta ez da problemarik, eta hori be, herrixak ez dutzu jarraitzen. Herrixak somatzen da, hau ez da egixa, hau ez da guztizola, ez da. Eta nik uste dut, onkerixa edo buenismo hori be, saiestu lehikela, eta onkerixaren eta elkartasunen artien badauela bide bat, ez? Batien jauzi barik elkartasunezko diskurso bat eta praktika bat iteko, ez?
uste dut hortik jodiko dukela, segurazko. Bueno, bukatzeko, zerekin bukatuko zenukete? Bueno, nik izango nauke Altxabaltak badauka gaitasuna inmigrazioa kanpotarrei onartzeko. Badauka gaitasun hori, badauka maitasuna emuteko, eta gertatzen dena, ez dakit, baina atxabaltarrok gare apur bat bide luzerako, ez? Poliki eta lehengoko ez, baina gero bai eta holan, ez? Orduan, bai, badauko gaitasun hori, baino irten behar gara. Irten behar gara etxetik, eta parte hartu behar dugu hainbat ekintzetan, ez? Eta hori, integrazioaren prozesua bi aldetatik doia, ez? Eta noski, gure ardura da be, zer kontsumitzen ari gare, nun eta zergatik, eta hori guzti hori, ez? Ez dakit. Bai, nik esango nauke, ez daula baita diskurso zerutiar bat egin behar, ez delako sinesgarri. Hau da, bueno, gai hau ez da dana larrosa kolorekoa, bada problematikoa, baina guzti horren gainetik, nik uste elkartasuna dala, behar bada gure balio sozialik importantien. Igual, sustrai zaharretatik datorrena eta sustrai berrizitatik bai. Ez da elkartasuna, hau da, bestiarekiko empatia da sentitzea, bestiarekiko gertutasun bat, lotura bat sentitzea, eta hor oinarritzea jardun soziala eta jardun zeatik ez politikoa. Eta zentzu hortan, bai positiboan azbiziat Paloma modu, neuz eta txabatak badauzkala elementuak, bai bere sustrai espiritual, kultural, bere historizan, bere jarreran, hizkuntza minorizatu bat izatearen kontzientzian, badauzkaula elementuak elkartasunerako eta horixe sustatu biko. Eukela, ahaztu barik parte privilegiatua garela, baina asko daukagula aberasteko, ikasteko, eta bukatzeko hori. Gozamena izan dela Palomakin hemen elkarrizketa bat egitea. Eta zurekin be. Gozamena izan dara, eskerrik asko Jon, eskerrik asko Paloma. Eskerrik asko aukera. Gure lehenengo solasaldia inauguratzearen eta gehiago ikusiko dara. Eskerrik asko.